Kaixo, ongi etorria, estatistikan 3 kontzeptu ondo ulertu behar dira. Lehenengoa, populazioa da. Azterketa estatistikoen helburu izango den elementu guztien multzoa. Horrak multzo bada, eta hemen daude elementuak, desberdinak, eta guk aztertu nahi ditugu eta jakin nahi dugu bere ezaugarriak zeintzuk diren. Adibidez, izan daiteke herri bateko biztanleak, edo institutuko ikasleak, edo herrialde bateko zuhaitzak. Orduan, nola asko diren, zenbaitetan ezin izaten da ondo aztertu, ezin delako dena bana ikusi zer den esaten dutena edo nolakoa diren. Orduan, zer egiten dugu? Lagina hartzen dugu. Lagina populaziotik aukeratutako azpimultzoa zoriz egiten da, eta orduan guazepitzatzea hau dela, taldea, azpitaldea, eta azpimultzoa aztertzen dugu eta ezaugarri batzuk aurkitzen ditugu. Eta zer egiten dugu? Ondorioztatzen dugu bere ezaugarriak izango ditula baita ere populazioak, osoak. Orduan, aztertuta hau, pentsatzen dugu edo inferitzen dugu populazio osoak ere izango ditula ezaugarri horiek. Horregatik da importantea zoriz egitea. Eta izan daiteke, kasu honetan, 200 herritar hartzen dira herri guztiko ezaugarriak jakiteko. Eta ze aztertzen da, hori da aldagaia. Izan daiteke, 2 motateko erantzuna, edo kualitate bat, edo zenbaki bat. Hau da, kualitatea, guazen pentsatzea esatea, zen musika talde gustatzen zaizu? Ez duzu esaten zenbaki bat, esaten duzu musika talde bat. Edo esaten badizute, non bizitzera herri bat esango duzu. Horiek dira aldagai kualitatiboak. Eta bestetik, erantzuna baldin bada zenbaki bat, izan daiteke diskretua edo jarraia. Diskretua noiz da? Zenbakia isolatua denean. Esaten dezunean adibidez, 3, 7, 10, zenbaki osoak, ezta? Adibidez, ikasgai kopurua. Zenbat ikasgai dituzu aurten? Esaten dituzu, 12 ikasgai ditut. Zenbat bizitzerate etxean? 4 pertsona, 2 pertsona, 3 pertsona. Zenbat aldiz dutxatzen zea astean? 7 aldiz, 6 aldiz, 3 aldiz, 10 aldiz. Horiek dira diskretuak. Ikusten duzu? Esaten direlako zenbaki sueltoak, banatuta daudenak. Eta jarraia zer da? Tarte bateko edozen balio hartzen dute. Orduan, ez da bakarrik 6 edo 7, izan daiteke komarekin. Orduan, altuera, adibidez, 1,52 metro, edo 1,63 metro. Pisua, izan daiteke pisatzea 62,3 kilo. 64,5 kilo, 52,4. Hori izango litzateke baita ere jarraia. Lasterketa batean helmugara iristeko behar duzun denbora zer izango litzateke? Jarraia. Izan daitekelako adibidez, 25 minutu, 14 segundo, 12 minutu, 17 segundo, eta horrela. Baina, noiz izango litzateke diskretua? Galdetzen badizute, zenbarren iritsitzera? Ez duzu esango komarekin, esango duzu, 12garrena, 103garrena, 92garrena, horiek izango litzateke diskretuak. Orduan, ulertu duzun bezala, hemen isolatua daude eta hemen jarraia. Eta horla amaituko genuke sarrera. Azalpenak lagungarriak izan zaizkizulakoan beste bat arte. Agur?